2015 urtean beste idazle askok bezala, Mikel Zarate saria irabazi nuen, eta egia esateko garai hartan ezer gutxinekien Txorierriko irakasle, idazle eta paisoni buruz. Arratsaldeon dan hori, zazpitardietan hasteko esan eta pare bat minutuko atzerapenez, baina ekitaldiari hasiera emango dauzagu. Gaur 40 urte joan jakun Mikel Zarate, baina gaur berak datu gaitu hemen eta hori berez nahiko adierazgarria da. Argi dago hemengo jentetza ikusita Mikel maitatua zala eta dala. Ezamako apaisa zala eta 46 urterekin hiltzenean 27 liburu inguru utzi zituela idatzita. Fikziozkoak, poesia, ipuinak, novelak eta saiakerak ere bai, olerkiak. Mikel Zaraten lanetariko batzuk, hemen daukazu ez, tanak ez dagoz, baina hainbat bai, eta gazterik izan arren kontrolatuko zari zenbat lan egin da joan jakun. Euskara ikasteko eta irakasteko metodoak tartean. Geroago, mai baten arrezar batu ginean eta ezauzkune hau produzioa ordurako bideratuta egoan, uste dut baten bat, Bilbo Irribarrez ere izan ezik, beste guztia bideratuta egoan, baina ezauzko nun jo 10-15 liburu dikotaz hemen eiteko ustean, ez da, 10-15 liburu. Liburu gogoan eta egiteko animoaz, hori izan Mikel, ez da. Orain dela 40 urte Mikel Zarate hil zela eta horregatik etorri gara Lezamara, bere familiarekin eta bere lagunekin hitz egitera eta haien testigantza jasotzera. Mesara joaten itzeni, lehenengo mesara bigarrenera. Zazpitertan da sortzitertan edoten zan. Eta, bai, da, agoizeko entzunde etorten zan mesia, da nina torrenerako bigarren mesatik, ak zue bisetutuk iteozten. Garaioltza auzoan gaude, Bolaleko aurrean. Lejarrene baserrian, Zaratetarrak bizi ziren, Aitite, errementaria zana, Atanasia amuma, Jose Miguel aita, etxegintzan ibiltzen zena, eta ama, Julia, jostuna. Hoiekin batera, 3 semeak, Jon, Richard eta Mikel. Pentseu semet urtean ondo arregele egintzen zan. Egun dokumentari bat, izin zan personia tratablia da entzuteko modukoa, da isilikotekoa. Isilikotekoa, baina norbera, berari beguztetan jakon berbaitia. Bai, esan gurot, murmurazio bakoa, murmurazio bakoa. Bertan, bere familia bertan, bizi izandakoa eta ni orbean, errota baten, eta errotan egoan handafarea esaten gendun, horrelako ur putzu antzeko bat, ara etorten zan batzutan Mikel uden, uerre egitera. Orduen, ni txikitan ikusi dut Mikel uerre egiten gurean. Handik eta jozten niri, erdi itota, beran. Zu bilaten zintzen ara? Bai, beraz. Hau umetxue, 14 urte, eta beraz ibilten nintzen, eta orduen ikizruen justuan uger, eta lotu nintzen... Bai, hainbeste urte guzen duen, hainbeste, Jode, bera izanean, eta biukin dituzen. Bai, dinok, landaparara joate zanean. Bai. Eta lotu nintzen ugerrekin barik, zutunik, eta enuen jakin, ipinden urtetako. Eta berak iozten inderkada bat, eta buruen garentik, gero pare nintzenean horizontalean, bai, buruen ganean urten nuen. Mikel gaztetatik ezaguna egintzen inguruan, kiroltzalea zelako, apostuzalea amurratua, abeslaria, bertsozalea. Beti eukan danontzako eta ni orduen ezaguna nintzen ez, eta bertoko auzokoa beti berroa politbet edo ezakera graziosoren bat esateko. Zien baino gehiago portalean banku betuk ingen du, da Aitite biek juntetan ziren bankuen da Aiti donen agorrazan. Dorra portalera etorte zelango egotaldi egite zeitu zen kopla konto lehenakoak, da portalego banketan jesarrite. Mikel jakinezean nioke zekian abade zen ipez, ze orduan abadeak euren janskera gaitik eta izakera gaitik badakizu, mundu guztia ekian abade zala pertsonari, baina Mikel zan beste eusokide baten modukoa. Zemete egote holango, bai.
Histuri graziosoak izaitu zenarek. Historiek onak. Bai. Lehenakoa, Ondo eroan begura telebizin horik esan. Idatz eta mintzean bere ipuin horretan bezala, berak ere sekulako jarioa zeukan bai mintzetan, bai idaztetan ere. Hau portalea zan, euskier darrastien dagoteko telebizinoa. Telebizinoa, bera zan telebizinoa. Goikoetxebarriko Fakundo Juan da. Eta 1976 urtia hilda. Azkenengo arnazatan egonda orain arte eta untxe hilda. Amaitu da urte zarra eta oraintxe hasten dugu, oraintxe jaioparri dago 1976 eta 77 urtia. Untxe mundu guztiko eleizetan kanpak joten dagoz eta horrezegaitik geupe ba kanpak azalkarturik urte barri zoriuntzu bat izan daiten, urte barri, bizitza barri izan daiten, geupe kantu bategaz hasiko du. Zentzilue eta hemen egoten zan barriketan, berba serioak eta gai importanteak eztabaidu behar zirenean, eta bai kartatan edo bolajokoan beti herri mailan eta herriko jenteagaz itxerezko hartu eman zuzena eta katorra. Amabiak joten dagoz, amabiak joten dagoz, eleitan, amabiak joten, donden da. Nire ama, bere amarekin josten ikasten ibili izan urte batzutan. Lejarren ebasarrira joaten zan josten ikasten. Eta bere ama Juli joskilea zan eta bera zan irakaslea. Eta bera kontautu dakit esatu batrako Mikelen aita Jose Miguel urte batzutan kartzelan egon zala eta bitartean amak joskile lanak eta egiten ebasala eta Mikel mutikoa zala bialtzen ebala firutan eta botoitan eta Mikelek biziklete hartzen ebala eta amak agindutako enkargu guztiak egiten ebasala. Mikel lesamarra zan, da Mikelek nire lehen guzuek, Jose Mari Asun, Pedro Mari Goikoetxearen aita amata, ezagun nire zenideak ondo ezagutzen dituen. Da horrek, eieuen lango zubi, puente hartzeko bat eieuen, da bueno, hor hasi ginen. Mikelen gurasoak ezagutu nebazan, hori, bai Juli, eta baita Jose Miguel, aitare, Jose Miguel denbora guztian etxe egintzan ibili izan, eta seguru asko horregaitik Mikelek berak ere lehenengo ikasketak, aparajadore ikasketak egin ebazan, gero abadetzara sartu horretik. Bere aititak, bere emazteari buruz, emazteak esatu zen, lasterre, hilin behar da, bere zenarrak, errementariak esatu zen, zu ezara hilgo, zu amate hilgo zara. Barre egiten eba bere gorputz guztia mugidu egiten zan, eta barre hori kontagiazua zan. Barrian, ikoak egoten zinean, oitik altzeo barri egoten zanean, lehenengo inutzegaz, ikoganean egoteuen jaten da bertsoak kantatzen ikoganetik. Itzue esan, ikoana itzue. Ikora, da ikoganetik bertsoak. Eta oso bertsozalea eta nik esan nuke berabe bertsolaria izan zela, askotan zenbet biderrez orduen inok egiten ezabana, mesan barruen bertsoak botatzen zituen. Amabiak joten dago, eleitan, amabiak joten, don